Loiuko bost autobusen sutea ikertzea erabaki du auzitegi nazionaleko Andreu epaileak. Euskal Irrati Telebistara arratsean igorritako ohar batean bere gain hartu du persona edo talde ezezagun batek Loiun kiskalitako bost autobusen aurkako erasoa. Izenpetu gabeko oharrean esaten dute gaixotasun larriak dituzten etako presoak berehala askarazteko egin zutela eraso hori. Hainbat leherkari txiki jarri omen zituzten autobusen atzealdean eta ezten den ondotik errez zirela diote sinesgarritasuna oraindik frogatzeko daukan ohar horretan.